Arratsaldeon ikusentzule gaur Oriotik, izan ere Oriok irabazi du 122. Kontxako banderarik preziatuena, naiz eta abantaia ez zuten Mirotzek, eta gaur hemen gaude Orioko plaza honetan, herriko plaza honetan, jendez lepo dagoen plaza honetan, izan ere arraunlariei merezitako harrera egingo diete. Gaur egun handia da eta izango da Orion eta Orior guztientzat, izan ere 10 urte pasatu dira Oriok Kontxako bandera hau berriz ere irabazi duela. Hemen aldamenean oriotar bat, pozik egongo dena, Ibon Gaztañazpi, arratsaldeon. Baita zuri ere, Sara. Ze moduz? Bueno, ikusi besterik ez, herria nola dagoen, gaur Oriok aspaldiko ez, historiako lehorterik, bere lehorterik handinarekin puskatu du, gehienez historian 9 urte baino gehiago inoiz ez ziren pasa, Oriok bi kontxa irabazi bitartean, iaz, ratxa txar hori, bete zen oriotarrentzat, eta gaur 10 urte eta gero, Donostiako bandera irabazi du Oriok, gizonezkoen kategorian, gainera gaurko itxasoekin, eta gaur itxasoak eta estropadaren muak, eta zituen ezaugarri guzti horiek kontuan hartuta, herrian, ikusi besterik ez, sumatzen da, giro berezia dagoela, eta benetan, Donostiako bandera irabazteko gozea zegoela. Ibon, aizu, aurten 2 kontxako bandera irabazi dituela Oriok, 1989koa, behingoz, palmaresan sartu dutela antolatzaileek. Irabazi baino berreskuratu, esan beharko dugu, iaz Donostiako antolatzaileek erabaki zuten, palmarestik kanpo ustea, aurten Orion batzorde bat eratu eta gaur jardun da lanean, eta begira, pasaren urtean garai honetan, Orio palmaresean 30 zituen, modu ofizialean, gaur urtebete geroago modu ofizialean 32. Ez da marka makala, ez da txantxetan ibiltzeko marka hori, ez da pentsatu ere, eta gaur horregatik hemen bildu da jende andana, Oriok merezi duelako hau bezalako harrera bat, eta harrera hori iritsi bitartean, arraunlariak orain ona datozen bitartean, egunak, gaurko Kontxako bigarren jardunaldi honek zerreman duen ere, errepasatzea gustatuko litzaiguke, eta hasi, nola neskek eman dioten hasiera gaurko egunari, neskekin emango diogu hasiera, ez da, programa honi, saio berezi honi. Izan ere, San Juanek irabazi du Kontxako bandera, elkarren segidako 4. dute batelerek, eta hori gaurko itxasoa etzegoela batere erraz, Ibon? Hori da, benetan hauek ere historia egiten ari dira, San Juango batelerak. Itxaso aipatu duzu, Sara, batez ere txarra, emakumeen txandan zegoen. Euskal Telebistako transmisioan esan jardu gara, mugako baldintzak zirela, behar da mugaz araindikoarek ere, gero koiztak, eguarteak, aurrera egin ala baldintza horiek nabarmen, hobetu egin dira, ez dira onak izan, baina hobetu egin dira, eta emakumeen txanda benetan, ni beldurra ere pasatut, ikusten, Iratilarreñagak berak, batelerak, San Juan, taldeko San Juango aurrekalariak esan du, beldurra pasadula, eta benetan gizonezkoenak 122. Historian horrelako, gehiagiz baina batzuk gertatuko ziren, baina gaur bezalakoa emakumeen edizioetan ez da gertatu, zalantzarik gabe. San Juanek gaur ia 3 minutu gehiago behar izan ditu ibilbidea osatzeko, eta horrek zer esan handia dauka, ez da. Eta hemen Orioko zuzeneko irudia, aizu, kabituko alda jende gehiago, plaza honetan. Ez dakit, aurrekusia dago, arraunlariak 8 kaldera, iritsiko direla, 4 minutu terdi barru, hortzekan izan dira. Hain zuzen ere izan da, parte hartzaile gehiago egon direla, eta hain zuzen ere, oietxek ere aipatu nahiko nituzke, Euskotren Ligako traineru ez gain, beste 4 hortze izan direla, eta aipatzea merezi dutenak, ez da? Donostiarra bat, Deusto, Hernani, Mekos aritu dira, iaz, lehenbiziko aldiz, hasi ziren emakumeen bigarren txanda ere, bigarren bota aldia, tradizional rekuperatuz bota aldia, botatzen hasi ziren, zaitien bezala, iaz lehenbiziko aldiz 8 emakumezko entreniak izan ziren, hauten errepikatu eginda, zalantzak izan ziren, mailarik ote zegoen edo baina ikusten ari gara, eztabaida ontsu horiek atzean geratu direla, eta Donostiako banderan ere, emakumeak zorionez, ibilbidea egiten ari dela, eta gaur ere kosta muturreko baldintza hauetan, honik atera dira eta ikuskizuna emanaz gainera. Zen horako giroa, Orioko irudiak dituzue zuzenean, argazkilaria balkoi honetatik irudirik onena bilatzen, eta laster, une batetik bestera,
iritsiko dira ona arraunlariak, baina orain babes bentzako beste tartetxo bat egin behar dugu eta laster gara berriz ere bueltan, ez utxik egin. Arratsaldeon, berriz ere ikusentzule Oriotik, une batetik bestera iritsiko dira Jon Salsamendik zuzentzen dituen arraunlariak, baita entrenatzailea eta teknikariak ere bai, eta taldea osatzen duten dendenak ona igoko dira, eta bien bitartean, ez dakit ikusten ari zareten, hau, plaza hau, herriko plaza hau nola dagoen. Jendez, lepo, denak zai, protagonistak noiz iritsiko. Eromena, zara, esan bezala 10 urte badira, Oriok Donostiako bandera, herriratzen etzuenik, eta hor txerudita, saleak, hau herriko, nolabait, sarrera izango litzateke, hortik barrena ingo dutu, Ariza kalean barrena, kale iztuetan barrena ingo dute hor, osteratxoa bilbidea, hor Jon Sarasua izango dugu, hor herrioan bertan garai bateko arrantza bat larekin, Jon Sarasua, eta antzematen dena da, jende asko bai, hoi bezala, baina nik sentimendu berezia antzematen dut, gau jende asko negarrez, urte asko eta asko, banderarik irabazi gabe, eta hori antzematek eta begira. Benito Lertxundi ere, arrauntzale porrokatua, Patxi Sarazuarekin eta Antonio Camposerekin, hortxe Olat Zugazti ere, eta begira, Benito ere bere txapela horia antzita, non da bilen, gustora asko. Nola ba, ez da hemen ibiliko, beti egoten da, estropadak bertatik bertara ikusten, ez da? Bai, eta entrenamentuak, estropadak noski, telebistaz, euskaz telebista bidez, gura dugu gainera gure kritikorik zorrotzena, oso ongi hartzen dizkiogu gainera, eta estropadak eta gero entrenamentu, tentenak ez dizkiutu izango, baina bostetik lau edo bostetik 3, bai, eta begi zorrotzekin gainera. Aizu, eta hau ikusten nahi naizela baita ere, aurreko gunean ikusi ditun, sare sozialetean baita ere, nola saleak gerturatu ziren azken entrenamendura, ez da? Eta zer nolako jendetza bildu zen hor zubi gainean? Hori da, Jon Salsamendik ostegunean, bera pertsonalki herriari, idazki bat luzatu zion, esan ez mesedez, iraultzak gauzatzeko, lehenbiziko paltintza sinistea dela, fedea dela, eta mesedez hori provokatzeko etortzeko, eta hemen gaudengo plaza honetan bertan, molea baztarrean, lareun 500 lagun bildu ziren, eta horrek ere lagundiko ziren hori otarri. Hor ikusi duguna da, dagoeneko herrian barrena direla, hortxe Jon Salsamendi, begira. Gaur, sekretu txiki bat esate aldera, berak esana da eta lizentzia hartu dugu, estropada bukatu, zodiaka hartu, kanpora joan, eta eta oiuak eta malkoak eta lertu egin omen da. Berak esan da bezala, eta entzuten ari bat agoneko txarangaren aliro notxa, Iristen ari dira, eta laster protagonistak entzuteko aukera izango du hortxe, atoz ez da, tren txutxu horretan. Hori da, txutxu trena, Orion udagaraian trena ibiltzen da, turistak eta bertakoak batera eta bestera eramanaz, eta bestela ezin zitekeen moduan, hor Karanberri patroia, guztien buru, bandera hartuta, bandera celebre hau hartuta. Esan da esan ari gara, edizio hau, historikoa izango dela, lehenbiziko jardunaldian, lehenbiziko egandoan, zergatik, zerak, errekor guztiak, hautsi zituztelako, gaur begira ze estropada epiko ikusi egun, baina bandera ere izan diren gorabera guztiekin, asimetrikoa egin dute, ez du, ohiko banderaren tajurik eta itxurarik, eta hemen Orion badira, Donostiako bandera askotarikoak eta ezberdinazkoak eta beste bat dira. Aranberri aipatzen hasita, Ibon, patroi honek ere erreskan, okerrezpanago, azken laurak irabazi ditu, talde ezberdinetan. Modu ofizialen 2014, 15 eta 16, Urdaibarekin erestakoak aur laugarrena, berak 13koa ere, bere gora bera guztiekin, zenbatu egiten du, eta kontxako handi bat, ez dezagun ahaztu, Donostiako estropaden historian, bandera gehien bata bestearen atzetik irabazi dituena, Manuel Larriaga, aita Manuel Handia, gorkak, elkarren erreskadan, lortu duko, laugarren, argi. Gorka Aranberrirekin, historian, bete-betean, eta
goiko, urrezko izkiekin eta goiko historiaren, goiko lerro horietan sartzen edo. Aita Manuelen inguruko erakusketa bat dago gainera, Itsas Museoan, baina, Oriotarratia protagonistak, eta hemen txedatoz, pixkanaka bada ere, eta gaur hemen asko dago ospatzeko, Jon Salsamendiren aipatu dozu, esanaz fedea izan behar dutela, eta egia esan 10 segunduko desabantaia izateak horrek ez du esan nahi, ez da pentsatu ere aukerarik ez dituzunek, eta begira ze gertatu den gaur bezalako egun batean, gaurko olatuekin eta baldintzekin. Bueno, bat dagoeneko, hementxe izango dira, herriko plazara heltzen, txaranga, hementxe, txaranga aurretik, zaleak txarangaren atzetik. Eta nola bizitzen duen jendeak, jendea kantari batea. Aurretik trainerua. Hau behar bada, une ona izan daiteke gogorarazteko edo gogora ekartzeko Jose Luis Gozotegi, gozeko transmisioan ere ekarri dugu. Urte luzeetan trainerua gidatu duen, atoia gidatu duen, furgoneta gidatu duen gizona, aurten zendu dena, eta zera handia, utxune handia sortu duena, eta gero, Jon Salsamendiren eskintza, bere aitari, gure Jose Antonio Salsamendi, aurten joan zaiguna, eta berak Jonek berak esan du, Jon Salsamendik ez, Jose Antonio Salsamendik irabazi du kandea. Goian beude biak. Bai, horrelako pertsonak gogora ekarri behar ditugu jakina, klub batentzako oso pertsona garrantzitsuak direlako, beti daudelako hor, laguntzeko prest, eta hori gogoratzea ez dago sobera. Bueno, hemen trainerua datorrela, irudietan duzue. Mantxo asko, jende artean, hortxe, pasara iriki ezenek, mantxo asko, eta hoxe, askok eta askok amestutako unea. Lehen aipatu dugu 10 urte, banderarik irabazi gabe, 2007an, ekarri zuten Oriotarrek, azkeneko herrira, historiako lehorterik handiena, 9 urten jarraian, 1983-tik, 82-bira, hor 9 urte, pasa ziren banderarik irabazi gabe, 2007tik 10, pasa dira, eta historiako lehorterik handienarekin bukatu dute gaur Oriotarrek. Minik hartu biliko dira, Gorkaran berri. Horrek ez dago etxura honik, Aldape. Dantzan egiteko ez behintzat. Baina, posti daude, eta seguru asko Paco, Jan eta Edan egingo zutela, eta merezi dute baita ere alako egun bat, oso zorrotza baita arraunlarien bizitza. Izango eta ba, eta gaur, sentimendu guzti horiek lertu egiten dira, Aran berri aurretik, Arruti Aldape, Kandor horiarekin, bigarren toztan, 3. hor dabilena, Jon Albizu, 2007an, garaipena lortu zuen kuadrilatik, geratzen den, esatea, errealitza, izentziartuko du sobreviviente bakarra, horraxe. Jon Albizu, Zarauztarra. Lehenago, Zua San Sebastian Emerarekin egin ditu eta esan dit, eskaintza berezia familiantzako, zenbat aguantatzen dutelako, astebururo planak egin ezinik, eta Baskariare eta Jana ere zaintzen oso gogorra da, bizimodu hau. Bestea, aurreko pagoi horretan ikusten duguna, Endika Alberdi, Pasai San Juan dik etorretako motila, hemen bakarrematek erotu behar du gaurren. Hau da festa hau, txutxu barrenean, 2007an, autobus, kanpotari gabeko horrelako batean, etorri ziren Orioko arraunlariak, neskak ere bai, nesken trenerua atzetik, eta herria bonexak bizi du. Arraunak, ametsa hauze du, Donostiako bandera hori hartzea, eta gaur amets hori gauzatzen ari da. Neskak ere bai, hor okerespan agona deta agirre dugu, ez? Hauze da ba festa lehertzea. Hauze alda alirona, gazta. Alirona, txikitan ere hitza ez harrera ez erreziben du, alirona, deitzen zaion, aliron, Oriotarren nagusi, dio kantak, eta behin eta berriro hori segotzen. Diez hau bat birulau, izango litzateke herriko txarangan joa, eta orain, hortxe Ibon Uegun presidente dela hortxe ikusten dugu,
Gorka Aranberriren aurretik, bera presidentela. Lehenbiziko Donostiako bandera du, Oriok bera presidentela, azkenekoan Ibon lertzen di. Zen Orio Arraunak arteko presidente gaur estropada bukatu denean. Ibon egun ere, lertu eginda, gizona, antxe ordezkarien armailan, ez da gutxiagorako. Hemen lana jende askok egiten du, estamentu askok, eta norez baita zuzendaritza batzordeko kideek ere, eta haien buru, Ibon egun, eta begira, Gorka Aranberri, jende artean, Uegun bera bidea egiten. Hala behar du, presidente aurretik. Patroia ondoren, banderarekin. Aldape eta gero datorna, Oier Raizpurua, esan behar dut, Oier Raizpurua handia. Piraguismotik, arraunerako pausoa, duela 8 urte eman zuen gizona, goi mailako, olimpikoa, eliteko kirolaria, gaur barruan, urtean sartu ibili da, eta begira. Ez dakit jarraituko duen edo ez, baina piraguista handi bat entzat ere, bere ibilbidean sekinda jarri duen. Bueno, hortxe ari dira arraunlariak jende artean, elkarri besarkatuz, txalo artean. Jendeak harrigarria da hemen, udaletxeko sarrera honetan, jendeak kukitu egin ditu, Jakina. Hauxe du, eta inguruan ume pila batek eta hor ikusten da, bueno, ze transmisio eta emozioen transmisio hori, bete-betean. Beste celebrekeria bat ere aipatuko nuke, lehen herria etorri garenean. Gaur, herriko apaisak ere, erabaki omen du. Bai, ez da alkatea. Jakin duenean, herriko treneruak, bera Zumaiarra da, sortzez, eta jakin duenean, bandera Oriok irabazi duela. Bueno, herriko kanpaiak ere, hortzetik bili da mala jarri menditu. Baina egin omen duelako alkatea, Orioko alkatea Ciudad de San Sebastián zegoelako eta zin izan zelako bolanderako, eta botatzen omen ditu bolanderak Oriok lorpenak egite dituen bakoitzean. Eta orduan nola alkatea ez zegoen hemen, kanpaia jo ditu. Hori da, kanpaia jo ditu, bai jauna, horra begira. Horrenak lortzea ikusten dugu. Xavier Manrique, hau gaztea, Altxerri Lizarralde, arrolari Kastaundiordeko semea, Martxil Aldai, Xavier Arregi, Arratola, urto osoan zehar, lesionatuta egon den, hori Arrizabalaga ere bai. Guztiak bat eginik, hemen, garaipenan hemen txedatoz. Pizkanaka, balkoi honetaraino. Bigarren solairuan dago balkoitik, aztintzen da hortxe herriko alkateak, harrera, Jose Angel Zaldua jaunak, zinegutze guztiak hementxe, batzarraretoan sai, eta hementxe Gorka Aranberri. Gaur hau ere lehertu da, lehen Ibon eguna aipatu dugu, Jon Saltzamendire bai, baita Gorka Aranberri ere. Eta zer esan duen, goizean Xabier Randuzari eginiko adierazpenetan arranpalan, bueno, aste honetan bizi izan duena bezalakoa, laino ez bizi, herri hau, onerako eta txarrerako, arraunari dagokionez, berezia dela, eta berak sentimendu horiek bizi izan dituela aste osoan zehar. Nahikoa esan du orduan, Aranberri. Josu Indo, ez da errobiko mutil bat urte luzeetan zehar, urtxe ezinik, gaurko egunaren zai, ibilitakoa. Malkoak herria, malkoak dana batera. Emozioak gaur, emozio handiko eguna da. Eta hemen argazkia egingo dutela, mural honen parian, ez? Historia daukala. Horixe izaten da, usadioa hemen bandera lortzen bakoitzean, kuadrilla guztiak, hemen atzean dagoen infografio horren aurrean jarri, bandera atzean, eta guztiak aterako dute bandera, gero txampan pixka bat pixkatez, txampan desente, horretzen da prestatua du, herriko udaltzain buruak, eta gero, benetako hemen ikusten dut momentu gorena, unerik gorena, Gorka Aranberri, banderarekin ateratzen denean biziko. Horrek ez da egin behar duela oraindik, Zalantzari gabe, gaur gainera, umei, nolabait ere aldiron eta harrera den egunetan, ohiko banderak direnean, hemen unbi mordoa izaten da, gaur galaraz egin dite, bestela hemen guztiak elirateke, sartuko, hau arraularien unea da. Eta hementxe dira, gure balkoitik oso gertu, hori ere esan behar dugu, eta laster, argazkiaren ostean aterako dira, bandera hori herritar guztiei eskaintzeko, Jon Saltzamendi.
Esposito jauna, hori Arraun Elkarteko presidente izan. Malkotan ari dela. Bai. Ez da gutxiagorako, Hortxe, Orio. Saltzamendik, bere Oriorako itzuleran, Zarauzko bandera irabazi, Donostiako bandera irabazi, ligan 3. Benetan, itzulera, gogoan garria. Eman aldu Orio, nahi zuen jauzia. Eman aldu. Zalantzari gabe. Bandera hau, eta Zarauzko bandera irabazi zuenean eta aurretik ere, ikusirik, Orioren aurtengo niretzako lorpenik handiena izan da, benetan, errealitatean, banderak irabazteko lehia horretan sartzea, hori sartu da. Urte hasieratik, bateletan, zortzikoan, treneriletan eta treneruan ere, joera hori indartu eginda, Ligan Portugaleten irabazi zuen, Donostian ere bai, Santanderren ere bai, Zarauzko bandera, Ligako bandera preziatuena, irabazi zuen, eta gaur, urteko gogoangarri honi, ginda jarri diote. Bi estropadaren faltan, ez dezagun ahaztu. Hurrengo astean, Liga erabakiko dela, eta Liga erabakitzeko garaian, Oriok, epaile lana jokatu dezake, argi eta garbi. Urdeibaik, Hondarribiak eta Urdeibaik daukaten borroka horretan. Bueno, zalantzarik gabe gune bereziak dira hauek, Orioko familia guztiarentzat, eta ordezkarien armaia normalean egoten diren lagunentzat ere bai, hortza ikusi dugu Iñaki Arostegi, Zigor Gazpio, eta oso pozik agertu dira jakina. Ateratzen ari dira pixkanaka balkoi honetaraino, hortze Uegun presidentea, barruan oraindik ere Saltzamendi, mutilekin hitz egiten. Eta kanpo aldean zaleak animatuz. Lehengo udaletxe zaharrak, balkoia handiagoa zuen, bere laukizuzen osoan, bulta ematen zuena, eta hemen ez dakit gaur, Sara, denok abituko tegaren. Horra Polko Aldiz, Algortakoa eta Alexander Esteban, ibilbide luzeko arraularia. Lehendabiziko urtea dute... Biek ere Orion, Galdiz, Portugaleten, Kaikun eta Zierbenan ibilitakoa. Eta hemen herri osoa kantari. Benito Lertxundik, propio garaipenak ospatzeko sorturiko kanta bestuz. Azenolako irodia hemen goitik, hor bekaldean, jendea, abesten, gora begira. Oraindik ez dira banderarekin aterako, Ez, momentuz ez, baina une batetik bestera. Berzaitzazkue eta Jon Agirre Zabalaga, Lizarran. Berzaitzazkue, hauten Gorka Aranberri, eta oraintxe banderarekin. Oraintxe bai, hauze da unea. Hortxe dugu, Gorka Aranberri patroia bandera astintzen, eta herria zoratu eginda. Hau da, eromena, begira balkoiak eta jendea. Zoratu eginda. Hau da, ambientia. Eman behar dio bakarren batia, Hau da irudia, Jaun Andreo. Jon Albizu, orain bandera hartu duen gizona. Jon Albizu, astindu moteo. Biak ere zarauztarrak, hori du zarauztar, horioko treneroa. Albizu, 2007-tik errepikatu den bakarra. Josu Indo. Hemen ez dagoela tokia denentzako, Josu Indo, hau ere Arraun Elkartean, urte luzean txiki-txikitatik, beko kategoritan hasitako dutela. Ea orain, hau nor dugun, Inigo Mujika. Malkotan Gorka Aranberri hemen gure aldamenean. Une gogoan garria benetan. Berzaitazkue. Hau ere, zarauztarra Albizu, Gorka Aranberri bezalaxe. Begira, zer nolako patxararekin azken urteak, Urdeibain egin ditu, Azkuek. Haze posa, Hoi erraizpurua. Ondera azten du, garaipen omutiak lorturiko mutiliak. Hementxe, esaten nuen irudi hori, Gorka Aranberri malko batean. Ezin emozioa kontrolatu, eta zertarako kontrolatu behar da. Horrelako gunetan honena eta oso eskungarriena, hori edenak askatzea. Unai
Etxeberria. Subindo eta Inigo Mugikarekin batera. Horre azken urteetan, urte gehien, denborandik gehien, esatu dituen mutilea. Haze irudia. Martxel Aldai, bandera azten duz. Zer duen galda, arraunak zer duen, askotan galdetzen digute irudia ikusi besterik ez dago. Pasioa eta emozioa. Xabier Arregi Arratola gaztea. Orioko arrobetik sorturiko. Bueno, azkeneko gaztea. Hau, Txerri edo Marreki. Ekin durten. Nik ez dakiz zer duen arraunak, Ibon, baina nik esan behar dut ere harrapatu egiten duela. Zeharo gainera. Unai Lizarralde gaztea. Eta estropadari jokatu. Iñaki Elortza Itziartarra. Zumaian hasi, Santurtzin ere, egin zuen honek, 2 urte egin zituen, eta iaz, Donagri Zabalagarekin batera hori etorri, bere ametsa egi gaur bihurtu duena. Asko eta asko izan dira, horiok historian zehar lorturiko banderak, denera 32, Ibonek esan du hasieran, urte honetan 30 besterik ez zituztela, besterik ez, nahikoa marka handia dela, baina aurten 2 bandera irabazi dituztela, hori ezin ukatu, antolatzaileek errekonozitu egin dietelako 1989ko bandera hori, eta beraz, dagoeneko 32 bandera dituzte. Hurrengoak, alegia San Pedrok, 15 ditu, eta pentsa, zenbat urte pasatuko diren halako elkarte batek, hainbesteko marka edo bandera irabazi arte. Bai, zara eta zuzenketa bat egin beharrean, gara esan dugu, Jokaran berri laugarren kontxa duela, laugarrena jarraian, baina 2011an ere, Donostiako bandera irabazi zuen, beraz, eta modu ofizialean, Korkak, 5 ditu, gero 2013an hor badaki sekura bere izan ziren, Korkak 4 jarraian eta 2011korekin 5 irabazia. Bueno, ez dagoela tokirik herriko plaza honetan. Josa Altzamendi horrentxe, horra Josa Altzamendi. Iaz gaurko egunarekin Bermeon ginen bi zara. Egia da. Eta lan berri, eta berzeitazkoa, Bermeotarrekin. Bandera azten duz ikusten. Horrein lehartuko da, Txalo aurrena Altzamendik. Aitari begira, Jose Antonio Altzamendiri eskaintza. Azten duzak gizona. Hori da posa. Entrenatzaileak, eta nola egongo da beste entrenatzailea, Joseba Fernandez, gaurko honetan. Kirolaren beste aurpegia gaur. Begira, Altzamendi, Joseba Fernandez transmisioan esan dugu, txapelarik ibiltzeko iturarik bagenu, kendu egin beharko genuke, egin dituen adierazpenengatik. Gero, jakin badakigu, estropada bukatu, transmisioa bukatu, banaka joan da, Orioko arraunlariei, bostekoa luzatzera, kirolari handi bat. Eta bide batez, Hondarribiarrek, egindako adierazpenak ere, azpimarratzekoak, Frantzisek bezala Mikel Orbañanosek, kalearen ingurumariaren zera horrekin galdetan nola zantzen, bai, kalea txarra baina arraunen ez diago egin, zorionak horietan. Kirol honek sortzen dituen okazio eta kalapita guztiak aintzat hartuta, benetan posa ematen du, bai, horrelakoak entzuten. Bueno, festak hemen segitzen du, eta lankideok ondo baderitzozue, elkarrizketak egiten hasiko gara. Eta hortarako, hemen dugu Ibon Gaztainazpi, ia arraldariren bat harrapatzen duen eta gure txoko honetaraino ekartzen duen, izan ere, balkoi honetan mugitzea benetan zaila da. Eta bueno, herriko danak banderaren zain eta hortxe dago bandera, iritsi da, puntxuan iritsi direla esan behar dugu arraunlariak eta hori ere eskertu behar dugu. Orain txampana astinduz eta balkoitik bera botaz.
ez dakit, entrenatzailea entzuteko aukerarik izango dugun, baina, bueno, bien bitartean, Ibon Gaztainazpi lankidea, Gorka Aranberri patroiarekin dago, eta berarekin egingo du orain elkarrizketatxo bat. Aurrera, Ibon! Ez, basara oraindik ez, beste, Gorka Aranberri hementxe zen, gure ondoan, baina esan dit, Ibon, barkaida momentu bat, komunera joan behar dit, telebista aurrerako malkoak lehortzera. En fin. Beraz, pare bat minutu eman mesedezara. Ez daukagu presa ondirik. Gorka Aranberrien zaino gongo gara. Momentu hori ere respetatu behar dugu, eta beraz, bueno, hemen momentuz balkoiko irudi hau ikusten segitzen dugu. Ikaragarria da, ezin ukatu. Arraunlari guztiak danak dantzan. Irudiak berak hitz egiten du egia esan, askorik ere ezin da esplikatu. Hortxe horioko arraunlariak, pospozik, seguru ospakizunek luze joko dutela gaurko egun honetan. Ibonek berak esan digu lehen, ze festa egongo den gero hemen. Eta ez da gutxiagorako, hemen bildu diren lagundanak gogotsu izango dira festarekin segitzeko. Bai, Txara. Aurrera, Ibon! Bai, bueno, hementxe gure ondoan, bakoiaren beste aldean, sekuestratu baitu egin du une baten Gorka Aranberri. Gorka Aranberri, zorionak, eskerrik asko, gurekin egoteko parea minutu hartzeragatik. Bueno, zer moduz, negar eta negar, egun osoan, zer pasatzen da zure barrutik? Lehen abizikoz eskerrik asko, eta ez dakit, beti izan da hori jo arraunan zehazka dala, eta gaur ikusi besteik ez da, eta honek barruak ikutu izkit, beste garaipen batzu, baino ez dakit, hola lortziak eta hemen lortziak beste zerbait daka, eta ez dakit, momentu batzure zailak bizitzen naiz, eta Bosgarren garaipena, Gorka, estropada bera, gaur, nola bizitu izan duzu? Hortxe, kanpora urdaibe eta biok brankaz branka horrentxe zuentzat, gero ondorentzat, estropada puskatu da, 16. minutuan, zer gertatu da, olatu bat beste atzetik, olatu bakarra, nola, une hori nola, barrutik, nola bizitu izan duzu? Ez, kanpoa bagenik egun, palkaz jositak ginen da, bagenik egun kanpoa, urdaibe oso ondo jungo zala, ordon batillo festa ez da normala, eta guk inbergen egin heldu, eta nik uste kanpoak, esan dut, kanpoak estropazio, kanpoak zio estropa mutilak, eta kanpoak induen espektakulua, nik uste barroa baino meritu ondilo bat zala, kanpoak induen lana, urdaibe batei olako kondizioetan eustia, eta bigarren kaletikan, urte guztin jasan izan dugu kale honetikan irabazten ibili gala, baina gaur laugarren askok nahiko zuen eta bigarren kaletika irabazi dugu. Eta kanpoak nik uste kriston lana indula ekipuak. Gero barrura? Eta gero barrura ziagoa espaldin gabe jungea, ikuste ginen alperrikan ez, baina lan asko iketzula ingo eta konfiantza baginu espaldin gabe ere ziagoan eman genula eta nik uste beak fallatu dela hortan, eta askotan esatea ziagoa bakarra izateala kontxa, baina erabaki garria eta nik uste erabaki horra izan dela. Atzetik sartu eta nik uste aurretik atea gala, eta gero barroak ikusi dugu, gu bigarren kale ginen margen handik ganez, 0 alda etortzeko, hasieran ipurdi pixkateak utzenekin nion urdebei, eta olatu batzuk aprobetxatu ditu, baina gero erdila bilatuz berriz, urreatu intzaizkigu, baina honi lasain itzan mutilak izton lan aiten aizian, bazakiten 6 mertzuen, eta isla pare hortan 17. minutu, 18. minutu alde horta berriz olatu ipurdia jarri jounen, hoi gehiatu gozunik ganetzeon. Koimailako kuadrilla honditan, ibilizara, bakutza bere ezaguarriekin, kuadrilla honen ze bere izgarri, esprimarratuko zenuka? Askotan esan dira, diferentek dira, kuadrilla diferente dira. Han oso agresibok, hemen golpe asko jasotako mutilak zian eta honea tortzia peligroso esan. Baina demostratu du ikasteko guak intzeuela, behan jemarrun bat zehola, arraun asko zehola, eta atea zileu, disgustu askokin jundia, askotan etxea, entrenamendutan herrita asko jasota, eta gaur arrola askokin izan dilet, atea berrezitxon, zuen honen atea berrezitxon, askotan disgustoa,
baina ate garrantzitsuan eta pena Messi izan du. Eskaintza berezirik? Eskaintza berezi asko dazkat. Danak ine ez akordatuko, baina... Nik uste, beak enterituko dela. Lankide bat bakator, momentu txarra pasatzen ari dana, oier... Familine bai. Familine hor... Andren gurasok eta ez gehi momentu hona pasatzen, baina nik uste dut kiston indarra mago jela. Eta... Hala izan bedi gorka, zorionak, eskerrik asko, gurekin urte osoan eta urte hauetan azaldureko guztiagatik, eta gozatu, garaipena handia, eskerrik asko. Eskerrik asko. Bueno, Ibon, azten nolako adierazpenak, azten nolako... Ez dakit, alaitasuna, tristura, dana batera elkarrekin. Bueno, bien bitartean hor, balkoian, segitzen du festak, ez duetenik. Arraunlariek hartu dute hitza. Eskerrak emanaz. Denei. Entrenatzaileari, Orioko herriari. Gorka, Messi eta hostita. Gorka, dena fora da ze. Gorka, hola bai. Eskerrik asko. Bueno, Ibon Gaztainazpi lankideak beste protagonista bat dauka. Zuk eskatu hitzara zai, Ibon? Bai, hemen daukagu Jon Agirre Zabalaga. Lizarran, itzi hartara, Zumaian Arraunestako mutila. Gaur 40 urterekin, Donostiako bandera, hainbat urte luzez. Horren atzetik saiatu zen gaur lortu du, eta hemen gure ondoan. Lizarran, zorionak. Eskerrik asko. Zer moduz ego? Sinistu ezin egan egile esan, emozioz bete eta hainbeste urte ametzetan inda justu momentu hau noiz etorriko eta bitu, gaur baliatuek. Eta pentsatu ere bai, sekula etzela iritsiko. Dudik ez. Beti honen atzetik handa, zaten nuan beti azkeneko urtia, da ikustezu beti ekipu dola eta saiatu gaitu beste urte da, saiatuko gaitu da bitu. Ez etzitze horrek zeik hartzen gero rekonbensa ez, bestela etzan hau hemen egongo eta oso unkitu eta gaurko egunakin. Estropada, nola bizi zen du, Lizarran? Estropada bizi, nik garbinekan gauz bakarra zan, kanpoko ziago eta bestiekin aliatu ergenula, eta gero, igual ez da ondo, baina patroia osona gau, eta barrura banekin guri eite baldin genuen, gorkan gidaritzapian oso ondo ekarriko gintula, eta nik uste dalaz izan dela, ez? Nazan gorkak demostratu patroia hon badala, gukin deun nik uste guri ere ondin dula barruraka, eta disfrutatu. Esateana estropa bat irabazi eta disfrutatuz barruaka jau helmugara oso gustoa. Eure parean palka bat, puskatuta zintzilik ere ekarri duzu, ire burutik izaldu pasa. Ura zarpazo bat eman eta bertan bera botatzea. Pasa, baina lehen urtine justu arrauna atea eta ibili nintzen komeritan da pentsatu dut, aia hostiaz. Ez di molestatzen da, segizak, traboikan deserrin gabe segi aurrea eta holaz izan da agunda, batea eta bestea, baina ez du molestatzen da antxe junde, aia fuera. Eskaintza berezirik, Lizarran? Eskaintza berezirik jende askoi, ez? Familiai, ez? Azkenin, oiei atzean launtze dutenak, Andria laume, gurasuak, anaiak, eta nola ez, Arraunian izan ditu entrena hori bai ez, Lucia, horri Gaztainazpi, eta aizperroi bai ez, azken izan dienik, eukit aukera Arraunin zeitzeko zuei ezker eukiet, eta zuek bakasuek hornetzako parte txiki bat bakasute bai, eta jende asko zeka, baina gehi matoi eskentzeziet. Urren urterako, ustekotan hemen itzean, gaur aldateko alda iritzia. Ja, dudatan sartzen nahi nago hain momentu honetan, baina baintzeki ni uste jat geho gotzian pentsatuko dula, eta berze pasatzen noendik gaitzekigu. Eskerrik asko, Lizarran, zorionak eta gozatu, gaua eta biharkoa. Eskerrik asko baizu. Teatro bat, nik aurten 12 urte eman ditut Arraunen Oriotik kanpo. 2005-etik 2017 arte, urte asko dia, gauza asko pasadia, eta bakoitzak beria damaki barnen, baina nik aurten zerbait sentitu balimaet udara hontan, da zuedanok, Oriotar zaletanok behintzat,
animoak emateaz gain, beti erakutsi dezuen irabasteko grina horrez gain, zailtasunak rekonozitzen de jakin dezuela. Bestek irabazteuenen rekonozitzen jakin dezuela, eta irabastiak dun zailtasuna ikusten ikasi dezuela. Baina nik hortan ez dekat meritoik. Hori, 12 urte hauetan besteak beste ikasi dezuen zerbait da, eta hori transmititu duna ez naiz ni izan. Hori transmititu duna 12 urte honetan hemen ondian arrolarik, eta bate bat ondian entra horrek, Aizperro eta Igor Makazagak erakutsi dizue. Eta haien lana... aprobetxatuz, horren segira bat izan da, irutu zaitelako, zueke parte izan bertzen nuela bandera honen bila generaman lanen, eta bandera honen bila sentitu nahi genuen sentsazioakin. Hemen danok batez bali magea, hor kanpon nik ezautzit dut eta kokodrilo asko daude, eta gizon onak eba daude, ekipo fuertek eba daude, eta hori erakutsi diazuelako okurritu zitzaidana, eta zuen erantzuna paregabia izan zen, eta horreke kontatzeu, eta seguru no, gaurko azkeneko lan minututako 3 olatuk zuen bultzadagatik izan dela, eta horrexigatik, mila esker denok. Eta benetan bukatzeko, gaur, partiak esatezun, itxasuaz gain, ebi asko inberomentzun. Goizen, atzalden, da hoine, Jesu Kriston ebipide inberomentzun. Inaldu apena zebili. Baina, tanta batzuk noiz baiten erori aldia. Oiek zertzian, ebila, ez. Hori jotarran, zuenan, da bati bat, hor goran dauden danan, malko, besteik etzian. Aupa horio! Eta gozatu! Nola dakien barruak ondo ukitzen, Jon Salsamendi. Hemen danak malkotan utzi ditu. Kokodriloak eta jende honak aipatu ditu. Denetik dago mundu honetan, Jon. Eta honenekin bakarrik gelditzen baldin bagara askoz ere hobeto. Gure lankide Ibon Gaztainazpi saiatuko da berarekin hitz egiten izan ere Jon Salsamendik beti dauka asko kontatzeko, esperientza handiko gizona da, Astilleron ibilitakoa, Bermeon ibilitakoa, en fin, berak planteatu bezala, hauze zen helburuetako bat, eman du horiok aurrera pausu bat, eta nik uste dut urratsa eman duela, eta bueno, hortxe, zorionak eman behar diegu baita ere Jon Salsamendiri lortutako guztiarengatik. Eta saiatuko da orain, Ibon Gaztainazpirekin hitz egiten. Hortxe aldamenean dauka, aurrera Ibon! Jauna, hemen txegur ondoan, Jon Salsamendi. Lehenbizikoa, Jon, zorionak. Eskarrik asko. Iaz, egun honetan Bermeo ginen, horla goxe beste elkarrizketa batean, urte betean, nola aldatu diren kontua. Bueno, behar bada beste ez, kuadrilea bai, kolorea ere bai. Ez dakit, nola ari zara bizitzen Augustia, azkeneko agunabek, kontxako bandera, sekulako horion izan den lehorte amaierari, haundinari, amaiera eman da. Zure barrua, nola dago, nola ari zara bizitzen gaurko eguna? Gaur barrua arraro dabil, ze eguerdiko bila ordi bikarte barrua oso zentratuta egon da bere lanen, eta gauz asko egiteko, egila da behin helmuga jatu gehanen, bueno, beste gauza baten pentsatu berdala, ez da ospatzen, baina ospatzen baino gehiago nik uste dela sentitzeko momentua. Sentitzeana adierazten ez da erresa guain, ez da erresa, estropa nola jundan ez da, urte guztia izan da honen atzetik ibilitakoa, isilikan, baina honen atzetik ibilitakoa, aste guztia horren islada oso konkretua izan da, atzetik jundare konfiantza osoa genuen, al genula, baina oportunidade txiki hori aprobetxatzeko dana ondo inber genula, eta itxoiten ez egon. Orduan, hainbesteko lana konzentrazio izan da egun hobetakoa, momentu honetan omendikan pixkat aterrizatzen gaudela. Bestela, ongietorri jagatik eta hori, nola ez, karo, nahi hoen juntatzen, azkeneko 3 urtetan, 4 urtetan Bermeone alako xarrerak izan ditugu, oso unkituta sentitu nezena oso ondo tratatu jelako, baina, karo, hemen nahi gabere gauza asko etortzea burua. Familia artekoak, nire personalak, kirol arlokoak,
hor jotarra naiz, hor jon jaiua naiz, hor jon bizi naiz, behintzat, hor jon nabil eta zesango ez du bai, zuk ez dakizunik, baina... Emaitzak berak aztertuta, Jon, azken urtako emaitzak aztertuta, datu hutsak. Emaitzak eta arrauna behar badaku baino urrunagotik jarretzen duen norbaitek pentsatzeko modukoa. Jon Zaltzamendik ukendu magikoa bilatu du. Irailera ondo baliatu nahi dut, irailera ondo iritsi, ez aurten bakarrik, azkeneko 4 urtetan. Ez da ukendu magikoik. Azken finen nik saiatu naiz urte hauetan, nire batzuk metodo esatu, baina hori gehiagizko hitza irutu zait, laniteko era bada, konbentzimentu bat da, eta nire sekretoko bat dala ikasietela bilatzen detenari egokitzen. Ni ez naiz sistema radikal bat duen entrenatzaile bat, eta ni nora jun gauzako leituk. Nire gustatzen eta horrena pixka eta observatzen zer don, eta nik nire reflexioa ditet eta etekinik handian nola atera dezaketen. Teknikoki, fisikoki, jarrera aldetik, udaran estrategikoki, baina beti ere garantizatu nahi izaten dut irailera ondo iristea. Horrek askotan erakartzen du gauza asko hipotekatzen diala. Udara honetan gauza asko hipoteka ditugu, edo ez? Bakutzak pentsa dezala nahi duna, nik baki zebide segideun da gure zorioneako helburua lortu deu, nahi genuneran, itxasuan laguntzakin, baina itxasuan laguntza izan bali madugu, itxasua errespetatu, abendutik itxasua errespetatuz, itxasuan lan asko indeulako eta bertan oso eroso sentitu gehalako. Estropada bera, Jon, bigarren kalea, Urdeibek lau, Hondarribia lehenbizikoa, segituan puntetakoa Hondarribiarena espero zitekeen behar da, baino, gero errekuperatu ezenik, kanpora bikain, Ziaboga aparta, nola bizizan duzu. Eta hor, uarte aurreko minutu terdian, orduan hasi da hori otartea zabaltzen. Estropada beraren analizi bat eskatu nahi zu. Mila detalle esan nitzazke guain, baino nik uste pixka folklore gutza izango litzakela, pixkat ez tegit. Oain dikane polito saltzeko produktu, ez tekau ezer esaldu berrikan. Guk gaur estropa premisa zan, gaur aurkaririk ez dago, gaur itxasua go. Itxasuan moldatu berdeu, itxasuan imerdeu, itxasua lagun izan berdeu. Aurkari balimako itxasua jai deu. Hori filosofalmente esan da, baino ja pixkat espezifikoki esan da, kanpoa berdintzitzaiten, 8, 10, 5 segundu aurretik edo atzetik, berdintzun. Kostilloa zan kanpoa garbi iristia. Garbi gabe alegia. Bai. Txalupa hortako prestatu deu, arraunak hortako prestatu ditugu, taldian kokapena hortako prestatu deu, apustu atobo onada izan da, eta ja beroketatik oso eroso sentitu geha. Kanpoa urrutia jungea berotzen, rodatzen ez genuen urtante ikartzen, eta aurreneko premisa hori zan, atzetik aurretik, baino garbi kanpoa. Behin buelta hartutakon, kuriosamente Ziaboga bikaina indeu, espaldiatzeko aurrenik gabe, aldatu indeu, 3 babor ziatzen, aurrekala ja estriborrea pasa Ziaboga aurretik, Ziabogan launtzeko, baina arron txikilik ez. Arron txikilaen bazu zan gaur. Bai buelta hartzeko, eta bai aurrekala ja estriborretik arron eriteko. Garai baten bezala arron txikila ezin dalako ureta gota. Hori alaxi pentsatu deu, esan dizuena, kanpoa garbi jutia, garbi jungea, barroak apoparen konfiantza genuen, eta merituik handin esan dugu, azkeneko metro arte, 2001eko estropa askotan aipatu dituet, azkeneko metro arte, ojo, aurretik junda, ez dut iuju bat aitu nahi, eta atzetik junda, ez dut ze pasatzea hemen aitu nahi. Segi aukera izango duta, nibelatuta balime ostea aukera izango dugu. Ondo hasi gueltan, Bermeok bere lanare aizan iten, horre igeldo pasatxo harrapatikue, baina dinamika onakin gemiltzan, da momentu hori izan da, etorri aldila ikusi deuna kanpon, serie bat, 3 olatu, ez dakit ikusi deun, o amestu indeun, baina gorka, atzen, serie badakak, que se suiciden, que se tiren, aurreneko olatun, hori hartzen baet danak hartuko ditu. Ez ati harreza da, hori hartzen baet danak hartuko ditu, eta alaxi izan da. Mutilak ondo zaudelako, arronen ondo aizialako, eta ondo irakurri delako, baina oitan aiteko, konzentrazioa, eta arraunketatik ateratzen, ez ateratzen saiatzea. Hori, abendutik aiea lantzen, era askotara. Eta nik uste horrek eman digula. Bi hitzetan, gaur ez dugu estropikin aukarian kontra. Gaur indegu estropa, itxasuan, hasieran esan daiteke kontra, baina guk saiatuka itxasuan alde, itxasuakin arraunen iten. Eta horrek eman digu aukera, bestela guztiz ezinezkoa zan. Ederki Barion, eskerrik asko, aurten ere, beti hementxe gure ondoan, egoteagatik eskatu dugun bakoitzean. Zorionak eta animo, Jon. A ber, hurren gorten ikuste gian, nolaxe. Venga, Jon.
Baina horrela den, Jon Salsamendi entzun berri dugu, Orioko balkoi honetan ez dago inor da, barruan daude, baina bukatzen ari gara, Orion segitzen dugu, festak hemen segituko du zalantzarik gabe, eta hemen aldamenean ere, Oriotar peto-petoa posposik egongo dela, ez da? Agurraren unea iritsi da, eta, bueno, ez dakit azken balorazioa egiteko unea baita ere, Igon? Bueno, festak hemen Orion eta Pasaidonibanen jarraitu egingo duela, estropada historikoak ikusi ditugula, lehenko guneko markengatik eta gaurko irudiengatik eta 2017koa handia joan dela. Bueno, eskerrik asko eskaini diguzuen arretagatik eta datorren urterat, eskerrik asko, agur!